Kaixo, Ainhoa. Kaixo. Apa. Arratsaldeon. Ongi etorri. Kaixo. Kaixo. Ainhoa, ze ordutan esnatu zara gaur? Goizaldeko 3:30. 3:30. Bai. Eta egunero esnatzen zara goizaldeko 3:30? Bai, normalean bai. Egunen batez, jai zapatu edo domeketan batzutan jai izaten dut, baina bestela bai, 3:30. Eta 3:30 esnatu, eta lehenbizi zer egiten duzu? Zein da zure lehenbiziko lana? Lehenengo, 4:30 zabaltzen daukagun kioskoa. 4:30? Bai, 4:30? goizaldeko 4:30. Eta jendea ibiltzen da kalean goizaldeko 4:30? Asko ez, baina badabil. Ai, Batzuk parrandan bukatzea daukatenak, eta laster lanera, goizez eta lanera doazenak, eta bai. Beraz, batzuk lanera joaten dire egunkaria erosita, eta beste batzuk parranda egin ostean etxera joaten dire egunkariarekin, ezta? Eta zuek beti hor zabalik eta beti lanean. Bai. Baina etxez-etxeko banaketa ere egiten duzue? Bai. Bai? Bai. Zeirak aldera, zeirak pizkat lehenago, hasten gara, ordu biko banaketa bat. Bai, etxez-etxe, tabernak, eta holango, ordu pare bateko banaketa. Galdakaon dago zuen kioskoak Peña du izena. Peña egunkarian, bai. Zenbat urteko historia du zuen kioskoa? Gure familian dago indala 75 urte inguru. Darama gure familiako kioskoa izaten. Eskuz esku, zuen familian, zuen artean. Bai. Eta zeinek hasi zuen, badakizu? Nire osaba izeko hasi ziren momentu hartan, ez egon ez da kioskorik. Kalean saltzen zan egunkaria, besapean eraman, eta holango saldu. Banatu ere egiten zan etxez-etxe, momentu hartan, eta gero ja, kioskoa erosi, eta orduan. Eta osaba izebek abiatu zuten, eta gero zuk hartu zenuen? Gero nire gurasoak. Eta gero zuk. Zuzara 3. belaunaldia. Hori da. Eta zenbat urte dara matzazuzuk? Nik 33 bat urte. 33 bat urte. Bai. Zergatik Peña izena? Osabak futbolean egiten zuen, eta egia da, ez dakiz zergaitik, baina Peña deitzen zuten futbolean, eta Peña geratu zen, eta orduan, horrela geratu zen, herrikoak Peña bezala ezagutzen zuten, eta orduan erabaki genuen Peña egunkariak deitzea negozioa. Aizu, Ainhoa, garai onak dira kioskoentzat? Ez. Ez da lehen bezala irakurtzen, ez da lehen bezala saltzen, telefonoan daukagu orain informazio guztia, dauzkagun egunkari, paperezko egunkariak erosten duenak, edadekoak dira. Dendara datozenak, esango nukenik 60 urtetik gorakoak. Pentsa. Bai, gazteak ez dute egunkaria. Gehien bat adinekoak joaten dira beraz, erostera. Bai. Eta zeintzuk izan dira kioskoen garai onak? Nik holan, guretzat edo gure kasuan, 80ko hamarkada. Hori izan zen, horre saldu egiten zen polito. Zergatik? Orduan zenbat saldu ziteken, zenbat egunkari egunero? Gu momentu hartan, egunean zehar esan dut, astelenetik ostiralera 700 bat egunkari bai, eta asteburuetan 1000 edo 1000tik apurbet gora bai, saldu egiten zen. Hori egunero ez da hori datu ederra da, ez da? Bai. Egunkari asko dire egun Horrein ez batean. daukazer ikusirik. Eta gaur egun? Horren erdia. Erdira etorri da, ez da? Bai. 30-40 urtetan erdira etorri da. Bai. Eta prezioa orduan zenbatekoa zen? 80ko hamarkada horretan eopizkalenago, gogoratzen dut 25 pesetan sartzen zen. 25 peseta? Hori erdia baino gutxiago da, ez da? Bai. Oso okerrez baldin manago. Bai, erdia baino gutxiago. Bai. Garai hartan, esan digute, lantegi bateko Rio Tinto lantegiko langileak utzik egin gabe pasatzen zirela lanerako bidean, ez da? Bai, hori gertatzen zen, ohitura zegoen eta lanera joan aurretik, baina jende pilo bat pasatzen zen egunkaria erostera eta egunkariarekin lanera. Baina hori zen, ohitura zegoen, langile guztiak eramaten zuten egunkaria, bai. Ohitura hori bat zegoen, ez da? Bai. Egunkaria erostea tradizio bat ere, bai, Bai, ia, ez da? ohitura zen. Eta zer gehiago erosten zen kioskoan, garai hartan? Saltzen zenuten?
Garai hartan, egunkariak aparte aldizkariak, ez orain beste, ez kantitatea bezik eta dagoen variedadea, ez? Orain pila bat aldizkari dago, aintzinean ez egon beste. Baina, bueno, saldu egiten zen, zeurenak saldu egiten ziren. Bai, eta aldizkariak ere denetarik, ezta? Saltzen zer, ezta? Hola? Bai, kotxe aldizkariak, ero interview famatu aldizkaria. Eta hortik aparte, Estefania Oesteri buruzko novelatxu batzuk zeuden eta horik saldu egiten ziren. Eta... Interview zergatik saltzen zen edo erosten zen ez dugu galdetuko, ez? Uste dut iritzi artikuluen gatik. Iritzia, bai. Bai, hori zan egiten komentatzen zana. Gero bakoitzak erabiltzen zuen interviewa, nahi zuen bezala, ez? Baina, bueno, bai, momentu hartan, zegoen aldizkari, ez dakit nola esan, ez? Halako, ez dakit nola saldu, baina bai zeukan bere... Pikantea? Hori da, bere pikantea zeukan, bai. Bueno, pikanteak goxokiak ere bai, esate baterako. Goxokiak salduko ziren, pentsatzen dugu. Eta kromoak, Xabi, zu aritu izan zara kromoekin horaso? Bai, gogoan ditut. Horiek izango ziren, horrela, eskuarekin horrela eman. Bai, bueltatu egin behar zirena. Eta buelta eman behar zitzaien, ez da? Horrelako kromoak. Eta goxokiak ere garai hartakoak, ez dakit, txikle, txei, bazoka edo zelan zan beste txikle bat. Txei edo txein. Txikle txein. Nik hori ez du ezagutzen. Ez zara gogoratzen zuz? Ez. Bai. Globoak onak egiten ziren. Bai. Beno. Beraz, garai bateko produktuak ari gara gogoratzen, ez da? Gaur egun zer saltzen da? Gaur egun, egunkariak eta aldizkariak aparte, gozokiak eta askoz ere zabalagoa dagoen aukera, ez? Eta gero, gure kasuan adibidez, hasi behar izan dugu, paketeria, halako pakete puntuak izaten, ez? Bai, pakete bat jasotzeko edo pakete bat bueltatzeko edo lango... Zerbitzu hori ez da? Erosi dut, ekarri onera eta... Hori da. Internetetik erosten dana, puntu hartan, jaso edo bueltatu edo... Hori ere bada eguneratzeko modu bat, ez da? Gaur egungo beharretara egokitzeko modu bat, eta kiosko batek izan dezaken funtzio bat, azken finean. Bai. Hori horregatik egiten da, ez? Azken batean esan duzu, hau badauka bere limitea, zerbait handitu egin behar duzu, ez? Gainera pila bat ordu dago zabalik, aukera dago zerbitzu hori emateko, eta esan genuen, aurrera, honekin ere.